Alduen guztia kantatzen du Leire. Alduen guztia. Baina gaur, ni nostalgika nator. Zuek aipatu duzuen momentu historiko bat biziko dugulako Euskal Telebistan. Duela 20 bat urte, Euskal Herriko hainbat talentu txiki ezagutu genituen, eta hauek batu eta hainbat betizu talde sortu ziren edizio ezberdinetan. Eta gaur, hau da, 2 hamarkadaren ostean, hauetako 8 batu, eta sekulako kontzertu bat eskaineko duke garai hartako hit guztiak gogoratu. Ai, ze polita. Jo, Maialen, nik ez dakizu gogoratzen duzun. Gogoratuko ez dut. Pentsatzen du, orain ikusita, lokaleko lehiotik horregongo da, ez da? Hori ez da faltako. Ikastolatik itzulita sofan eseri da, entzuten eta kantatzen genituen aire-zaire, lokaleko lehiotik esaidazu eta bar, eta bar, eta bar. Eta momentu honetan egia da, grabatzen ari dira, momentu historikorik grabatzen ari dira, baina nik goizean izan naiz, entxeguetan, norekin, Ainara, Leire, Mikel, Jon, eta guztiekin ikusi reportajea. Polita. Zenba denbora betizuko lagunak ikusi gabe? Batzuk herrikoak direnez, ikusi izan ditut. Zumaitik, Telmo, Mikel eta bar, baina beste askok ordutik ikusi gabe, 2004-tik ikusi gabe. Zumaitik, bira bat edo zerbait sortu daiteke? Beretzat, amets bat betetzen ari da, une honetan, eta niri gustatuko litzadake. Ainara, esan didate, Suizatik etorri zarela? Bai, ja 3 urte da mazkitan bizitzen, proposamena intzan, eta oso gustatorri naiz, bai. Leidezuka besten jarraitzen duzu? Bai, dutxantan txikitsuari. Esaidazu, mutilien doneska, esaidazu, zein da buruan duzun kezka. Esaidazu, nolako azaren, esaidazu, zer musika duzunen. Remember honek zenolako esnaia du zuretzat, konta iguzu? Bueno, fantasia bat, nik uste kontzeptuali dela, fantasia erabat. Abesti asko gogoratzen ditugu, zu zeinekin gelditzen zara bereziki? Hala dibiz, lokaleko lehiotik asko maitedetz, handik guatzen nahi zola grabatu genuen bideoklipa adibidez, Gazteok bai. Pixkaten nostalgiko etorri zarete edo ze mudekin zaudete orain? Ni guantxen hau... zeruan bezala, ez? Osea, geiztia kostatzen nahi zait, eta oso bernun olako zerbait, eta oso guztua, eta espero eguna ez bukatzia. Zer ikusiko dugu, estenatoki gainean? Nik uste, eta hori da ederrena, momentuan ateako ala, atea behar dana. Orduan, ez dakagu ezer prestauta, nahi dugu etorria gozatzera, une hau berriz ere berbizitzea, orduan, momentuan ateatzen dana, hoixe. Abestiak ikasi dituzu, edo gogoratzen dituzu? Abestiak banekizkien eta oroitu ditut, diskoak etxean ditut oraindik ere. Orduan izan da Remember izugarri polita, eta atzuen txaion egon ginen Nerea eta biok dantzan eta kantuan, eta gozatu genuen kasi parranda batean magina bezala. Oiana, gure lankidea! Parte hartzaia badaude, Nerea alias badago, Josea badago, baina oker? Gonbidatu dugu. Eta guainik ez dugu erantzun. WhatsAppa doble check urdina dauka, baina ez dugu erantzun. Orduan, gala grabatzen hasi baino lehen eratuten dugun, eta berretortzen den ikusiko dugu. Oker, zure zaik haude. Nik duela ez asko kalean ikusi nuen. Oker, Ez dizuet esango zer esan zian. Orduan agian hormen izango dugu? Bai. Emetik izango da agian? Ez dakit, izan zian sorpresa zela, orduan nik ezin dut esan. Bakarrik izango dut, ikusi nuela eta itzaldi txiki izketaldi bat izan genuela. Ze polita. Ondo, itazko Moiano, gustatu zaigu ikusi duguna, Asko. Banoa kontzertuaz disfrutatzera. Gero kontatuko dizuet. Urtarrilaren bostean. Primeran plataforman. Ondo, eskerrik asko primeran itazkun. Eskerrik asko. Ondo segi. Eta...